Beno, orain lehenengo zatia amaitu berri dugu, eta orain bigarrenari ekingo diogu. Azaldu bigarrenari ekiteko, sare kantolatutako bigarren konferentzia dugu hau. Hasieran ez da, esate genuen, ea bigarrena eta azkena den, ez da? Esaten dan bezala, ez da, gaurko izenburuak dioen bezala ezin da gehiago luzatu. Eta ezin dalako gehiago luzatu, konponbide bide hortan, ez da? Entzun ditugu nazioarteko bi aditu, hitz egiten ze garrantzitsua dan, oraindikan borondate jartzea, oraindikan elkarbizitza gehiago, oraindikan elkarrizketa gehiago egotea. Eta beno, horren arira ere gaur 3 hizlari primerazkoak ditugu hemen, eta beraiekin joko dugu baina. Hori baino lehen bideo bat jarri nahiko genizueke, izan ere orain ikusiko dugun bideo bat, orain dela 9 urteko testigantza baten ingurukoa da. Hain zuzen, Ana Fernandez Iruindarrak aizpa galdu zuen Sara espetxe bidean, eta dispersioaren gatazka edo nahiko gainditua dagoia, baina ez biktima errekonozimendua. Ondorioz, bideo honekin hasi nahiko genuke, gero beraiekin hitz egiteko ere iruditzen zaigu helduleku izan daitekela, beraz, bideoari ekingo diogu. La sociedad civil, motor de convivencia, y así lo creo. Pero esta sociedad tiene el motor destrozado. Sin embargo, el problema no es ese maltrecho motor. El problema es la falta de acceso a las herramientas que reclama y que los poderes del Estado niegan una y otra vez. A la verdad de todos los relatos, porque todavía hoy hay muertos que no existen o peor, que no importan. ¿Qué convivencia es posible cuando falta tanta verdad? Nos pedís nuestro relato. Si vengo aquí a entregarlo, es porque creo que todos los relatos nos pertenecen. Y esta sociedad tiene la obligación, el derecho y la necesidad de conocerlos. Mi relato, ojalá fuera eso, un relato aislado, único. Ojalá fuera también una historia del pasado, pero este cuento no ha acabado. Este relato es un relato de miles de personas y de miles de kilómetros de carretera hostil. Me vienen a la memoria los elaborados mensajes que lanza la Dirección General de Tráfico, velando por la seguridad de sus ciudadanos. ¿De qué ciudadanos? Este relato se llama política de dispersión. Es un fantasma que lleva 27 años entre nosotras. Es una ley que castiga y mata a los familiares de los presos políticos vascos y mantiene limpias e impunes las manos de sus responsables. Sin embargo, este relato es una historia de amor. ¿A quién le molesta este amor? El camino es peligroso y está cargado de incertidumbre. En este camino no solo van acompañadas de la violación de sus derechos, llevan en sus corazones 16 víctimas mortales y cientos de accidentes. Mi hermana Sara, al igual que ellos y ellas, voló una vez más. Su amor y su coherencia no entendían de fronteras. Batió sus alas y voló. Sobre alambres de espino, humillaciones policiales. Voló sobre políticas del odio, sobre muros, sobre castigos añadidos. Voló para llegar a su objetivo. Una visita de 40 minutos a un amigo, un preso político vasco. Pero Sara no llegó a su destino, ya estaba condenada. Caía también sobre ella una sentencia fantasma, una sentencia sin juicio. Veredicto, culpable. La culpa, visitar a un preso político vasco. Recuerdo a pinceladas su despedida. Nuestro Aitacho, nuestra Macho, su hija muerta, Policía Nacional rodeando un tanatorio, encapuchada y dispuesta a disparar. ¿Qué hacían ahí? Mis hermanos, más policía violando el dolor. Un bebé en mis brazos pidiéndome mamar. Familiares, amigos,
jóvenes y ancianos, más policía, mucha gente conocida y desconocida, pelotazos, gritos. Recuerdo también las palabras de un cura humilde, que como cura echó mano de su Biblia, la misma Biblia sobre la que algunos se atreven a jurar sus cargos. Estuve sin techo y me acogiste. Estuve hambriento y me diste de comer. Estuve desnudo y me arropaste. Estuve preso y viniste a visitarme. Este es mi relato, la historia interminable de la política de dispersión. ¿Cómo es posible que una política del Estado que solo genera dolor y muerte se dilate impune hasta hoy? ¿A quién quieren engañar? ¿Qué son los familiares? ¿Culpables o una moneda de cambio? Esan bezala hemen bideo honetan ekarri nahi izan duguna hori da, ez da? Biktimen errekonozimendu hori, oraindikan gabezi hori, falta hori. Izan ere, bigarren ataleko izenburua hori baita, ez da? Gatazka bateko biktimak. Bada garaia salbuespenik gabeko errekonozimendu baterako. Biktima guztien beharrezko errekonozimendua lortzeko helburuarekin beharrezkoa da hausnarketa bat egitea azken finean. Administrazioetatik jasotzen duten tratamenduari buruz, bai eta biktimetzat hartzeko premiari buruz ere. Gasteizko, Nafarroako eta Gorte Nagusietako parlamentuek onartutako legetan halakotzat aitortu ez diren biktimak integratzeko hain zuzen ere. Guzti honetaz hitz egiteko eta bakoitza bere esparrutik, baina esan dizuet 3 hizlari ezagun ditugu hemen gurekin. Horea da beraiekin urrungo ordubetetxoa tartekatzea. Eta helburua da beraiei esan digu, galderak egingo ditugu, baina kolokio bat eta elkarrizketa bat izan dadin da helburua ez da, eta pixka bat jakin ditzagun da ezagutu ditzagun batak bestearen gauzak. Alde batetik, hemen nere ondoan, Pako Etxeberria Gabilondo daukagu, bera euskal antropologo forentzea da, medikuntzan doktore Euskal Herriko Unibertsitatean, auzitegi eta lege medikuntzan espezialista eta antropologia eta auzitegi biologian espezialista da, Madrilgo Complutense Unibertsitatean, gehi beste gauza ugari horrekin batera. Olatz Iglesias Mujika dugu urrengoa, psikologoa berak aski ongi daki etxean bizitakoa, euskal presoen alaba, eta motxiladun umea izandakoa, beraz aski ongi daki ere guzti honetaz zer sentitu eta zer hitz egin. Eta azkenik, Carlos Martín Beristain, bera medikua eta psikologian doktorea Latinoamerikako eta munduko beste eskualde batzuetako giza eskubideen urraketan ikertzailea eta biktimen arreta psikosozialean erreferentea, esan bezala beste hainbat gauzen ingurun ere dakiena. Pixka bat hasteko eta iruditzen bazaizue, Pako, empezaré un poco contigo. Pako zurekin hasiko, naiz. Lehen bideorekin hasi gara biktimei buruz hitz egiten. Biktimak ez dira berdinak ez jatorrien eta ez helburuan xean. Ere, ez dute berdinak izan nahi, baina berdindu egiten dira eskubide dagokienez. Beran eskubideak daude, kasu egin behar zaizkienak, azal guzu pixka bat. Bueno, norbaiti entzun diot esaten argi dudala gaia. Eta, nik iruzkin hori egin nuen. Biktimek ez dute berdindu nahi bereien artean, eta gainera ez dira ez jatorrian eta ez da norakoan ere bai. Eta nik honek uste dut ez duela konponbiderik, baina bizikidetzarako eta integraziorako politikak abian jarri direnak jadanik Euskal Herrian esperientzia oso garrantzitsuak egon direnez, Carlos ezagutu ditu horietako batzuk. Begi bistakoak dira, oso erabilgarria direla. Nik esan nahi dudana gai
honetan hauxe da. Hau da, aitortzen baditugu gure inguruko biktimak, inguruan ditugunak, eta kontutan hartu behar da askok ez daudela biktimak gisa aitortuak, baina nire misioa munduan izango litzateke, forensien naizen aldetik, informazioa eskaintzea, egia bat argira ateratzeko, eta horrek instituzionalki aukera emateko pertsona horiek errekonozimendua, hau da, afektatuak deituko diet orain. Eta ez direnak biktimak aitortzen diren arte. Baina hori horrela bada, biktima horiek eskubideak dituzte. Eta berdindu egiten dira eskubideetan. Besteen ikuspegitik, nire ikuspegitik, ni ez bain naiz biktima. Hain zuzen ere, kontuan hartu beharko luke, eskubideak dituztenez, nik ere bete beharrak ditut. Eta zuk bete beharrak dituzu. Eta gure zinegotziak bete beharrak ditu. Eta gure unibertsitateko errektoreak ere eginkizunak bete beharrak ditugu inguruan balin badaude eskubideak dituzten beste pertsona batzuk. Edo ez alda hori ulertzen. Hau da, guk egin beharrak balin baditugu, bentsat nire posizioa ez da izango beste batena zinegotzi batek dituen egin beharren antzekoa. Baina nik pertzepzio hori dut aspaldidanik. Nik bete beharrak balin baditut, ezin dut beste aldera begiratu, ezin dut inuzuarena egin, eta lehen aipatu den hori ezak inork esan duen, uste dut desberdindu egin behar dela gaztelaniaren hitzau neutraltasuna eta inpartzialtasuna zer den. Ez da gauza bera. Eta bizitzan ezin zara neutrala izan, giza eskubideak urratu egiten direnean, izan behar duguna da inpartzialak. Bai zinegotziak eta bai forentseak. Eta noski, alde hau ez dute politikariek markatzen, adibidez parlamentuan ere hitz egiten ari direnean, edo legebiltzarrean, hau da, zer den partzialtasuna eta neutraltasuna. Nik ez dut neutrala izan nahi, aspaldidanik pentsatu nuen ezin nuela neutrala izan, nire posiziotik hasita, eta esan beharra dut, bihotza dudanez eta nire sentimenduak ditudanez, eta botoa ematen dudanez, niri egokitzen zait, alderdi tekniko batetik hitz egitea. Informazio sortu nahi badugu egia jakin dadin, informazio hori argudio objektiboetan eta inpartzialetan oinarritu behar da, ez? Hori eskatuko zaio forense bati inpartzialtasuna eta objektibotasuna. Ez da beti erraza objektiboa izatea eta huts egin dezakezu, baina mediku forense batek bere burua aditzera eman behar balin badu, hori bakarrik egin dezake esaten duenaren froga balin badu. Forense bat ezin badu argigarria izan eta ezin balin badu frogatu, hobedu isiltzea. Eta hemen bizi izan ditugun gauza askotan isildu egin gara ez nituelako elementu nahikoak iritzi bat emateko. Beste batzuetan bai, asmatu egin dugu, esan dugun horretan. Baina horrek berriro garamatza zure galdera horretara. Hau da, nik eginkizunak, bete beharrak ditut. Eta nire goiko auzokoak ere egin beharrak ditu. Eta hori horrela ikusi behar dugu, biktimak aitortzen bat ditugu, berak esan du aitortu egin beharko zaie kategoria hori. Esango dut gauza bat, berbadero keria irutuko zaizuen, baina Gazan gertatzen ari dena ez da genozidio bat. Es un proceso genocida. Prozesu genozida bada, eta genozidioa izango da autoritate eskumendunek hori esaten dutenean. Nik esan dezake lagunen artean genozidio badela, baina ofizialki kalifikatu egin behar dute gaitasunak edo ahalmena duten agintariek. Bien bitartean prozesu genozida bada. Eta biktima deitzen ditugun askoren kasuan, gure inguruan, errekonozimendu horren ezai daude. Ofizial eta erakundek emandakoa. Horregatik abusu polizialak egon ziren, adibidez 2016 urtean, Eusko Legebiltzarrak bere legean eta Nafarroko legean pertsona asko ari dira agertzen. Batzuek deskonfiantza osoz pentsa baitezake gu ez garela beharraina ez zorrotzak eta normala da konfiantzarik ez egotea. Baina oro har horrek funtzionatzen du. Eta falta diren aitortzak egiten ari dira. Hain ofiziala da epai bat eta baita ere batzorde baten ebazpenetik ateratzen dena Eusko Jaurlaritzak aitortutakoa, biak dira ofizialak une horretan, bat ditugu adibide batzuk, non bi ebazpen ofizial dauden
bata eta bestea. Zeinetan ezadostasun oso degarriak dauden. Hola utziko dut. Casi ha respondido todas las preguntas. Bueno, ya blokeko erantzun guztiei eman diozu erantzuna. Askotan esan dugu bakea, justizia eta elkarbizitza. Hiru nozio elkarrekin agertu ohi direnak, baina que pocas veces se articulan de manera... Baina gutxi eta modu koherentean aipatzen direnak. Bai. Nik ez importa erderaz egingo dut horrela ez gara ibiliko saltoka eta niretzako ere errezagoa da. Es verdad que muchas veces... Egia da, askotan bakea, justizia eta bizikidetza entuten dugula elkarrekin denak patente berekoak balira bezala. Baina praktikan ez da hain erraza aldi berean ematea. Eta are gutxiago modu koherente batean. Lehenik eta bine esatea Euskal Herrian bake esparru batean bizi garela indarkeria armatuari amaiera eman zaiolako. Niri horrek nolabaiteko deserosotasuna eragiten dit. Bakea ezin da ulertu armen absentziagatik bakarrik. Egiazko bake batek kaltearen aitortza eskatzen du. Erreparazio plural bat eta baita ere ez dela berriro errepikatuko. Eta hori gaur egun oraindik ere ez da lortu. Oraindik indarkeriak daude, desagertu ez direnak, gatazka armatuaren ondoren. Da espetxe politika. Eta etengabe dauden oztopoak, euskal presoek gainditu behar dituzenak eta ez datozenak bat legeak esaten duenarekin. Badira gero ere biktimak ukatu egin zaiena merezi duten estatusa, ez zaie ematen. Ez dauderako kontakizun ofizialaren barruan eskubideak ukatu zaie, isilarazi dituzte eta hori ere indarkeria mota bada nire ustez. Errealitate horiek zintutasunez lantzen ez badira, bien bitartean nik nuke bake oso bati buruz hitz egingo ez da justua ere. Eta horrek bigarren punturan aramatza zer da justizia. Justizia nire ustez gehien kostatzen den, aurrera egiten gehien kostatzen den lekua da eta nire esperientzia batik ez egiten dut. Justizia bat izan dena ez dena berdin izan biktima guztientzat. Batzuek etortza izan dute, beste batzuk ukatuak izan dira, edo zalantzan jarriak, eta horrek oinazea eragiten du, mina. Berriz ere justifikatu behar baituzu etengabe zure sufrimendua, zure oinazea. Eta gainera aplikatu egin dira salbuespenezko neurriak, batez ere espetxe arloan. Askotan, justizia bilatu arren, zigorra bilatu baitute. Eta azkenik hirugarren puntua, nik esango nuke, bizikidetzak ez duela esan nahi denok berdin pentsatzen dugunek. Ez da norabide berean arron egin behar dugunik. Hau ez da uniformetasun kontua edo desberdintasunak ezabatzea gure artean. Niretzat, bizikidetzak esan nahi du bizi ibilbide guztiak edo baita ere gertatu den ulertzeko modu desberdinak, historia tergibersatu gabe, nahastu gabe, garrantzitsua da. Eta etorkizuneko proiektuek tokia izan behar dute espazio partekatu berean. Esango nuke bizikidetza prozesu hauskorra eta luzea dela. Michaelek esan duen bezala. Zauri sakonak ukitzen ditu, identitateak eta emozioak. Baina bide zintzoena da gizarte justuago bat sortzeko non elkarrenganako aitortzak ez duen esan nahi nork bera denari uko egitea, baizik eta ikastea izan garen horrekin eta izaten jarraitzen dugun horrekin. Horiek esan da, Carlosek, oraintxe esan du ere olatzek ez da, Michaelen ahotik entzun dugu Irlandako gatazka, egoera, Hego Afrikakoa, Sudafrikakoa ere entzuteko aukera izan dugu, eta hemen daukagu Carlos, gatazka askotan egonda lanean, ikertzen, eta ze desberdintasun aurkitzen dituzu kasu euskal gatazka eta beste parte hartu duzun beste herrialdetako gatazken artean. Ze badira hola komunean diren aztarna batzuk edo, Carlos? ¿Se escucha? Sí. Entzuten zait, bai? Jadanik ikusi ditugu diferentzia batzuk aurreko aurkezpenetan. Hemen ez dugu bake prozesu bat izan, ez dugu esparru bat izan bake prozesurantzat. Beste leku batzuetan akordio bat egon da bakerako Salvador, Guatemala, Afrika.
Ipar Irlanda, hau da, esparruak egon dira eta bideratu egin dituzte prozesu batzuk, hortik abiatuta. Gure kasuan ez da olakorik egon, ez dago esparrurik egon. Akordio politiko batzuk egon dira lider batzuen artean, baina ez da alakorik egon berez. Gure prozesua, bueno, Martin Boro, Ilakuria, 89ko azaroan sarraskitu zituztenak, esaten zuten indarkeria testuinguruetan polarizazio sozial ikaragarria sortzen dela. Hau da, dena bi muturretan amaitzen da, edo hor zaude edo beste muturrean. Eta polarizazio sozial handia dagoen lekuetan galdera tipifikatzaileak dira edukia duten galderako, da zeinen alde zaude. Horrek esan nahi du, ordezu egiten du edukia. Zer esaten duzu? Jadanik ez da bidetzen, zer esaten duzu? Baizik eta noren alde zaude. Hori da esaten dena. Eta ondorioz oso zaila da gauzei buruz hitz egitea. Nik esaten badut, hemen indarkeria terrorista, mundu guztiak esango du zuari zara etaren indarkeria hitz egiten. Horrela hitz egin delako, ez da hitz egin estatuaren indarkeriaz. Nik esaten badut indarkeria politikoa, entzuten dudanak esango du ari zara etaren indarkeria justifikatzen. Beraz, hizkuntza ere baituta dago egoera horretan, oso zaila da hitz egitea. Ni izan itzen Karme hemen dago, etaren biktima, galen biktima, poliziaren biktimak izan ziren prozesu batean parte hartu nuen nik. Hau da, gatazkaren muturretan, batzuk esango dute, ez dago gatazkarik indarkeria baizik. Bi muturrak adostasun batera iritsi zirenak, hitz egiteko egoerakoarrenan zaudenak ados jarri ziren. Elkarrenganako aitortza prozesu bat egiteko, eta denoi erakutsi ziguten bakearen bidea. Beraz, Euskal kasuan, ez dago esparru bat, esan dudan bezala, akordio esparru bat, ez da egiaren batzorde bat egon, prozesuak partzialak izan dira. Hasieran terrorismoaren biktimaren lege bat egon zen, gero ondoren etorri zen jende salbuetxea, baita ere biktimen baloraziorako batzorde bat egon zen, 78 biktimak aitortzeko, aurrerago beste batzorde bat sortu zen, hau da, esparru handiago egon da beste herrialde batzutan, baina hemen borroka egin behar izan dugu aitortza egoteko, eta urratsak eman ditugu, baina partzialak edo batak bestearen ondoren gertatu direna, baina ez da ekintza politika batekin edo akordio bat ez da egon jakiteko zeintzuk izango ziren urrengo urratsak. Eta uste dut, haure beste herrialde batzutan aipatu da, Meyerek esan du lehen. Politika inkluyente bat behar dugu biktima guztiak barne hartuko dituena desmontutuk esaten zuen bezala, egiaren eta baketzaren batzordean esaten zuena. Eta antropologo batek ditzen zion sufrimenduaren berdintzea. Hau da, giza eskubideen urratzeak, aurretze bere behar dute aitortza berbera. Eta politika horrela egin beharko litzateke. Ez gara ados jarriko nork izan zuen errua, ea batek edo besteak zeintzuk diren ardurak, baina giza eskubide onartzean eskatzen dut partzialtasuna egotea. Eta hori da gutxieneko zorua aurrera egiteko. Beste eztabaida bat egonda ere herri honetan. Kontakizuna errelatoari buruzkoa. Zein da kontakizuna, zein da errelatoa badakigu asko daudela. Baina egon behar du kontakizun komun bat inkluyentea giza eskubideen urraketak injustutzat joko dituenak. Eta etortzen diena biktimei duintasuna dutela. Eta betera estatuaren erantzukizun bat egon behar duela gizarteari erantzuteko aitortza bat egiteko norabide horretan. Prozesu horiek ez dira errazak, baina beste herrialde batzuetan gertatu da. Adibidez Kolonbian. Ni egiaren komisionatua izan nintzen. Eta prozesu bat egin zen biktima, desberdinak entzuteko FARC-eko biktimak, estatuaren aparatuko biktimak, eta baita ere
topaketa bat sortu zen biktimen eta arduradunen edo erantzuleen artean farkekin farkekoek ez zuten esplizituki hitz egin nahi baiketari buruz, nahiago zuten erretentzio ilegalei buruz hitz egin. Hizkuntza garrantzitsua da, beraz. Hau da, ezin dugu distantzia duen hizkuntza erabili baizik eta aitortza bultzatzen duena. Urratsak eman behar ditugu zentzu horretan eta nazioarteko esperientzian beste baldintza batzuk egon dira egiteko. Hemen egin behar izan dugu betik, alboetatik, eta baita ere kontan hartuz gauza bat dela Euskal Herria espazioa eta beste gauza bada Estatu Espainiarraren espazioa. Gu bizi izan dugun indarkeria egoera askotan, asko erabilita politikoki, hauteskundeak irabazteko besteak beste, eta horrek mugatu egin ditu gauzak egiteko aukera. Baina ikasi behar dugu esperientzia nazioarteko horretatik jakiteko zein elementu lagunduko diguten norabide batean joaten. Prozesuak dira azken batean. Eta puntu batzuk izateagatik ez dira beteko, prozesu zailak dira, eta inteligentziaz egin behar dira, eta kontu handiz. Esperientzia asko, badaude Euskal Herrian, esperientzia ugari egon dira, oso positiboak, eta azkenean disolbatu egin direnak irabiagailuan norbaitek ez zituelako entzun nahi. Beraz, babestu egin behar ditugu egoera horiek, eta indartu egin behar ditugu prozesuak, eta ez daitezen amaitu. Akordio bat egin denean, prozesu bat dagoenean, Nelson Mandelaren azken artikulu ura, presidentea izater utzi zionean, apartheida ez da bukatu. Oraindik ere prozesu bada, baina hor baditugu beharrezko markoak prozesu bat egiteko, baina asko dago egiteko oraindik uste dut bide horretan gaudela gure bai. Carlos, pero no será que Carlos, baina ez alda izango ikasten ari garela. Ba genuen duela urte batzuk behar genuen prestakuntza? Dimentsio honi eusteko? Nik bintzat ez. Agian ikasten ari gara, ez da? Bai, noski. Noski badira, beste esperientzia batzuk. Eta hemen esan den bezala gauzak ez dira berdinak. Ego Afrika eta Euskal Herria ez dira berdina, baina agian batzuetan ere, akatsak egiten ditugu, beste batzuetan asmatu egiten ditugu, beste batzuetan errazagoa iruditzen zaigu, eta hala garatzen dira egoerak. Eta esandakoa ere, ez da, duela gutxiko memoriak duen arriskua, memoria demokratikoak, memoria historikoa duena bada, orainaren interesetatik erekin nahi dela iraganaren memoria. Eta plano tekniko batean, maila tekniko batean, noski politikariek askatasuna duten nahi duten bezala hitz egiteko, baina trampa egitea da hori. Orainaldiko interesarekin iragana eraikitzea trampa egitea da. Eta ez da erreza ere, horre zuzen aritzea. Ikusita zer gertatu den, badaude kontrastatutako gertaera historikoak eta ikusten ditugu zer nolako bertsioak edatzen diren ez datuzena bat. Eta barkatu, esan diguzu dinamikoki parte hartu behar genuela, hortan aritu naiz, ikasten ari gara. Carlosek erantzungo dizu. Ni egon naiz egiaren batzordeetan. Eta akordiotara iristeko zailtasun handienak historialariek zituzten. Historialariek. Hau gertatu zen, hau bidegabe izan zen, hau onartezina da, esatea onartzen duen oinarria giza eskubideekin oinarrituta dagoelako. Eta ez du dena azaltzen, ez ditu azaltzen gerraren, gatazkaren, dinamikak, estrategia, baina oinarri bat jartzen du. Eta oinarri horren gainean, ibil gaitezke bestela interpretazioa delako. Eta lortu beharko genuke, nahiko genuke interpretazio bat lortu ahal izatea. Baina, guk Riquer filosofoaren kontzeptu bat erabiltzen dugu. Berak hitz egiten du abegitasun narratiboaz. Hau da, nola lortu dezakegu hizkuntza bat non biktimak barneratuta sentituko diren, eta ez eskluituta. Eta horren inguruan eztabaidatzen genuen terrorismoaren biktimen legearen definizioaz hitz egiten genuen, eta biktima batzuk bai sentitzen ziren identifikatuta, beste batzuk ez. Beraz, nola lortu dezakegu adierazpide bat zeinetan jendea inkluituta sentituko den. Bai, ez hitz egiteko modu baten araberakoa,
bai? Gu eztabaidatzen ari ginenean gaztelaniaz testuari buruz, ia ez genuen adostasunik lortu, baina euskaraz eztabaidatu genuenean, ez zago inolako arazorik zergatik. Hitzei eman izan zaien erabilera politikoa dela eta gaztelaniaz gai batzoi buruz ari ginenean, ez ginen ari hitz egiten ari ginenaz benetan. Erreferentziazko taldearen interpretazioen arabera ari ginen, bai? Eta hor desadostasuna zen, eta euskaraz gauzak asko zarrazago konpondu ziren. Beraz, horrek erakusten du ere nola politikoki baitu egiten diren solasaldirako aukerak. Euskeraz, gatazkak ere konpontzea. Holan izan zen. Oso garrantzitsua. Pixka bat aurrera eginda ere interpretazioaz ari gara, lenguaiaren garrantziaz, ez da, definizio batek edo beste batek zer esan nahi duen eta nondik norako hartu daiteken. Medioetan, komunikabideetan ere pixua handia dauka gatazkaren nondik norakoak, eta iritzi publikoan badirudi dagoela pertzepzio bat de que los derechos de las presas y de los presos vascos Badirudi aurrera egiten ari garela, presoen eskubideetan, badaudela asteburuko baimenak, leku aldaketak, baina itxurazkoa, azalekoa da, ez da? Bai, hala da, Dabideetan eta iritzi publikoan esango nuke, badagoela pertzepzio hori, ez da? Normaltasunez, ari garela aurrera egiten, gerraduko progresio daudelako, leku aldaketa daudelako, gertuko espetxeetara ekartzen ari direlako, eta horrek itxura hori eman dezake, ez da? Normalizazio batena, baina iruditzen zaitez baian jarri behar dugula itxurazko normaltasun hori. Nire iritziz askotan itxurazkoa delako, ez da benetakoa. Errealitatea da gaur egun euskal presoei oraindik ere salbuespen neurriak aplikatzen zaizkiela. Eta badira salbuespen politikoko neurria berez legea arrunta badira ere irizpidea praktikan ikusten dugunez murriztaileagoak dira. Prozesuak agian motelagoak dira eta jagoletza ere etengabea da. Beste kasu batzuetan inolako eskandalo publikorik eragiten ez dutenen gainean, bada presio mediatiko eta politiko hori. Eta horrek baldintzatu egiten du espetxeko tratamendu arruntori. Eta noski hor ez dira bermatzen ez justizia, ez ekitatea. Eta horri dagokionez, esango nuke euskal gizartea gero eta nekatuago dagoela, diskurtso hutsalekin edo edabide batzuk bideratutako eztabaidekin. Ez dute denek hori egiten, baina iruditzen zait jendean nekatuta dagoela. Ez diolako laguntzen bizikidetzari eta bidea loitu egiten dutelako. Aldaketa bat dagoela esango nuke gizartean gero eta zati handiago batek eskatzen dituela eztabaida zintzoagoak, sakonagoak, eta esango nuke arazoaren parte bat badagoela diskurtso publikoa eraikitzeko erabili den modu horretan. Biktima batzuk besteak baino mediatikoagoak izan dira, monopolizatu egin dute diskurtsoa mendekutik, gorrototik edo bestearen ukapenetik. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela esatea biktima guztiek ez dutela partekatzen begirada da hori hain zuzen ere, begirada biktima bezain anitzak dira. Eta asko badituzte jarrera askoz ausartagoak, gizatiarragoak, eta ulertu dezakete ezin dela justizia eraiki beti ereko zigorren bitartez eta sufrimenduaren erabileraren bitartez. Eta esango nuke euskal gizarteak hori badakiela, bizitu dugulako. Eta iruditzen zait horregatik eztabaida zintzoagoak eta ezen manipulatuak eskatzen direla. Eta elkarrizketa bat gertatu behar dela inori mina ukatu gabe, baina aurrera eginez bizikidetza eredu bat izan dezagun. Giza eskubideak aplikatu daitezen salbuespenik gabe baita espetxeen eremuan ere indarkeria horrek hor jarraitzen duelako. Beraz, adibide bat bururatzen zaitez, honen erakusgarri da, Audientzia Nazionala 3. graduak errekurritzen ari dela. Eta nire galdera da, erabaki horrek ean hori edo zeri erantzuten dio, nola ulertzen dugu?
erabaki hori? Nos preguntas a nosotros por los medios de comunicación. Yo te pregunto a ti. Galdetzen diguzu edabidei buruz, banik zuri galdetzen dizut, ezta? Noski? Ja, guk egin genuenean torturei buruzko ikerlanura paper ugari, erabili genituen dokumentu ugari, eta azartu genuen ere tradizionalki edabidek esandakoa, eta ez naiz soilik erirogeita hamarreko hamarkadaz, haren iraunarazaren erantzule izan dira ezkutatu egin dute. Impunitate osoz, ura egiten zutenek ere, egiten zuten guztio dakigun hori. Eta torturatzaileak estali egin dira, haien nagusiak ere, eta hor, politikan ere gertatu da, baina edabidetan harrigarria da, ez? Norbetek esaten zuenean, sekolako jipoia jaso zuela, garai artean, batek esaten zuenean ez eskileretatik erori da, edabidek hori xebera esaten zuten. Ez da egon gogo eta kritiko bat zuen aldetik, zuen artean gai honi buruz. Bueno, egon da, erantzuten dio, ez dio, Pakok. Arrazoi duzu, ezin da eztabaidatu. Bai, hala da, badute eskuliburu bat. Eta kazetari horrek ez du inolako prestakuntzarik eta hitz egiten du eskuliburuaz justifikatzeko hau eta bestea. Argi eta garbi ikusi genuen guk hori. Eta hori neurtuta dago ere, esan nahi dizut, ez da orain izan dudan burutazio bat, ez hori aztertu genuen, eta gogo eta horretan jaso genuen egiten ziren salaketa batzuk publikoki, batzuetan bai egiten zirelako, eta aztertu genuen nola tratatzen zituzten edabide horiek, kasu horiek, oraindik jarraitzen dute edabide horiek lanean, bai? Eta ezaguna dira, edabide guztiak ez dira berdinak, baten bat libratzen da. Pako, jarraitzeko. Erantzuna bistakoa da, ez? Ez dira biktima guztiak aitortu. Milaka dira gertaeren ikerketa ofizialik ere egin zen kasuak, eta lehen esan duzu, ez? Nola egiaztatu zerbait gertatu dela frogarik ez badago, eta frogarik bilatu ez bada, ez? Badago. 22ko memoria demokratikoaren legea, eta 13 biktima tipologia jasotzen ditu. Ez da, esplizituki. 22ko lege hori ez dugu baliatzen albezain ondo. Kaltetuek, biktimek ez dute baliatzen albezain beste. Eta niretzat degarri izan zen 13 biktima tipologia jasotzen zirela. Zer da? Zer da biktima bat? Tipologia hauetan ikusten dugu dela torturatuak, 13 guztira. Eta gure artean ere, hemen, Euskal Herrian, ez dugu biktimazio tipologia bat ezarri. Ez behintzat beharra dinakoa saiakerak egin dira, baina ez gara ados jartzen. Eta lehen esan dudan bezala, ez bada tipologia ezartzen, nola esan dezakezu biktima hori? Biktima izan dela, ezin du ezarri ez udalak, ez arartekoak, ez batzar nagusiek, ez da? Eta hori, hor dugu, pendiente. Eta izena bizen duen kasuren bat, aipan ezake adibide gisa. Donostiako 3. zenbakidun instruzioko epaileari, nire ezagunari bomba bat jarri zioten, dena beldurtu ginen, bilera batzuk egin genituen, botere judizialeko kontseilutik ere etorri ziren, oso kezkagarri izan zelako, bomba ura etzuen etak jarri, galen atzean eskutatuta zaudenen jarri zuten orduan hasi zirelako, berri ematen lehenengo tortura kasu horiena, eta sententziak ere egon zirelako, eta nik galdetzen dut, non dago horren atestatua, non daude txostenak, non dago espedientea, non dago jasota bomba horri buruzko informazioa. Bazuk ikusten baduzu benetan barregarria da. Hori ikertu behar zutenen bazekitelako nork jarri zuen, eta hori askotan antzeman dugu. Non adibidez, non dago adibidez? Ildefonso Salazar, ezkera bertzaleko errenteriako sindikalistari jarri nahi zioten bomba ura, Kardosori eskuetan lertu zitzaionean egin nion autopsia. Nork egin zuen bomba ura, noraino iritsi ziren ikerketa prozesu horretan.
Tamalez, postari hura hiltzenean, bai? Zergatik jarri nahi zioten bomba hura Salazarri? Guardia Zibilaren aurkako epaiketa irabazi zuelako, torturen kasu batengatik. Ez zioten barkatu. Eta gero salaketa egin zen, baina non dago espedientea? Zer edadura du, zer luzera, zenbat argazki daude? Zenbat deklarazio eskatu zizkieten auzokoei? Emakume bat, bazegoen ere, alako karpeta lodi bat izan bastuen, ez, alakoa da, fin-fina. Beraz, horiek guztiak, gertatu dira bide honetan zehar, eta hor, biktima batzuk ez dira etortzen, baina ikerketak ere ez dira egiten, ez ziren egiten. 300 kasuk ez dute argibiderik gaur egun, etarenak, baina guztiak azertu zituzten, ez dagoena da, ez epairik, ez ebazpen judizialik. Ez dago ere ez, Carrero Blancoren hilketara entzat, adibidez ez da, badakigu zer gertatu zen, baina ez dago ebazpen judizialik, bai? Esaten duzu, ados, hori egia da, baina arazoaren beste aldeari erreparatzen badiogu, beste kasuetan ikusten dugu ikertu ere ez dela egin, ez dago paper bakar bat ere. Zergatik, kondenatu du Europako giza eskubideen epaitegiak 10 bider ere, torturak salatzen zirenean audientzia nazionalean etzelako abian jartzen inolako ikerketa prozesurik. Kaltetuak esandakoaren arabera. Hori ala izan da, hemen. Eta horregatik iragana zertzen dugunean, ikusten dugu badaudela dokumentazio asko duten kasuak, eta ikusten duzu, zerre ideia zegoen edo dagoen, baina beste batzutan ez duzu ezer. Lekukotasuna besterik ez duzu, bai? Protagonista gisa pertsona horrek, hainbat eta hainbat urtez gainera, entzun behar izan du, esageratzen ari dela, gezurti bat dela, bai? Eta hori ikusi dugu, eta dena aztertu behar da. Eta erronka, une honetan, esango nuke badagoela, inoiz ikertu ez diren kasu horietan. Eta hori ez da konponduko, memoria demokratikoaren legearekin. Baina, iruditzen zait dena den ere, gehiago aprobetxatzeko aukera izango genukeela. Eta bitxia da, ez da? Frankoren garaian etzen inor torturatzen, ez dago, horren berri ematen duen inolako epairik, ez? Noski, txantxau jasan ezina da. Auzitegi Gorenaren epai guztia demokraziaren garaikoak dira. Eta 20 piku pertsona dira, 40 piku polizia eragiten die, eta demokrazian kondenatutako polizia horien artean badago emakume bat, torturatzaile bat, eta kasu horiek guztizkoaren aurrean gutxi dira, oso gutxi. 60ko hamarkadatik gaur egun arte Euskal Gatazka izendatua izan den horrengatik 20.000 pertsona atxilotu dituzte. 20.000 baitugu zerrendak. Militanteak, sindikalistak, bai, denetari dago. Edo zer ikusirik ez zuen jendea ere. 20.000 horien artetik 6.000 hain zuzen, tratu txarrak eta torturak jasan zituzten. Eta hala, lortzen ditugu, bai Nafarroa bai Euskal Herria batutako kopuru horiek. Eta askok ez dute ezer jakin nahi, ez? Esaten nik aztu egin nahi dut. Eta hori ere ulertu behar dugu. Baina, benetan, sakonduko bagenu, bikoitza izan zitezken esoilik 6.000 bai, ezen erraza. Hortik pasatzea eta tratu ona jasotzea. Eta inoiz ezingo ditugu, jakin zehazki ez zer kopuru egon ziren, ez zer gertatu zen. Eta ikusi ditugun ikerketetan beti ikusi dugu kasu kopuruak gora egin duela eta bizitako tragediek gora egin dutela. Beti hori gertatzen da. Txundigarria da, duela 10 urte, pertsona askok ez zuten ezer jakin nahi, eta orain gerturatzen hasi dira, gure batzordera, bai hasi dira gerturatzen, kontatzen dizute eta benetan geratzen zara izututa, ez da? Forentxeak ohituago gaude, baina historialariak, legelariak benetan dardarka geratzen dira ikusita zer informazio
eskuratzen ari garen berrera ikuntza bat gertatzen ari delako, eta ez da inoiz guziz osatuko, baina benetan izugarria da. Jarraitu behar dugu, ez da, lanean. Carlos, El Salvador, aipatu duzu ere Kolonbiako prozesua. Nazioartean zer esperientzia izan daitezke interesgarriak honi dagokionez, bai? Justiziarako, errekonozimendurako, bakegintzarako, kontuan izan da hemen Euskal Herrian ez dela egon Hego Afrikakoa edo Irlandakoa bezalako prozesu bat. Non ikusten duzu agian antzekotasun handiagoa? Una experiencia interesante mundu mailan hainbat herrialdetan egon dira esperientzia interesgarriak, egiaren batzordea justizia trantsizionala interesgarria izan da, hemen ez da egon, eta eztabaidatu zen ote zeuden baldintzak alakorik eratzeko hemen, eta aurrera eramateko, eta hemen izan dituguna, badira, esperientzia partzialak 78 arte, txosten bat egin genuen biktimei buruz, Pako lanean ari da, jarraipena egiten duen batzorde horretan, 79tik aurrera beste zati bat dugu, baina badira batzorde teknikoak kasuen azterketa egiten dutenak eta halako aitortza txostenak egiten dituzte, ezta, negazionismoen aurrean. Eta hori oso garrantzitsua da, horri esker irekiera bat eta ikusgaitasun bat gertatu delako, ezta, impunitatean eta negazionismoan geratu ziren zenbait urraketa ikusarazten dituztelako. Baina iruditzen zait zerbait falta dela, eta egia da, egiaren batzorde batzuetan ala nolako lan egin dutela Salvadorren, Guatemalan, gauzak isilean egin behar ziren, ezin ziren gauza publiko egin. Eta handik urte batzutara, txostena argitaratzen zen. Kolonbiaren kasuan ez da ala izan, edo Perun, Latinoamerikan, Hego Afrikako egiaren batzordeaz geroztik eta Kolonbiakoaz geroztik bada gizarte prozesuaren sentsazio hori ere egin dira biktimak aitortzeko hainbat eta hainbat egintza. Egin dira egintzak erantzuleen eta biktimen arteko interakzioak, ez? Eta hori publikoki ere egin da, pribatuki ere, bai, solas asko gertatu dira pribatu, baina badago prozesuaren sentsazio hori. Egiaren batzordea ez da mugatzen txosten bat argitaratzera, bai, bada prozesu soziala, bada elkarrizketa nazional sozial bat. Bai, alderdi asko jorratzen dira. Kolonbiaren kasuan gatazka luzea, konplexua izan da, eta 300.000 hildako eta desagertu egon dira, jakin dezazuen. Eta han gertatu diren solasaldi horiek, nahiz eta testuingurua mugatua izan, oraindik ere Kolonbian gatazkak hor dirauelako, badaude ere beste talde armatu batzuk, hori oso garrantzitsua da, prozesu hori oso garrantzitsua da. Eta gure kasuari erreparatzen badiego, ikusita zer lan egiten ari den kasua dokumentatzeko biktimen artean argi dago, baina hori prozesu sozial zabalago izan behar da, elkarrizketa piztu behar du, jende jakin behar du, memoria defentsibo horiek urratu beharko genituzke, apurtu beharko genituzke. Eta nik ikusten dut, hildako batzuk, ez zaizkidala bidezkoak iruditzen, horiekiko sentikortasun bat duela, eta besteak ez direla existitzen, ez dalakoak ikusten ditugu. Eta badago ere bitartekaritzaren faktorea, ez daukagu Nelson Mandela bat gurean, ez da? Edo halako irudirik. Eta lidergo politikoa hor bada bitartekaria. Eta lehenkriaren ondoren eta bigarrenaren ondoren biktimen ebaluazioa egiten ari ginenean, biktimek esaten dute, hemen politikariak egon behar ziren entzuten, ez ezer esaten, entzuten guk kontatutakoa, gu gai izan bagara, halako prozesu bat egiteko nola ez diraiek gai izango zerbait egiteko. Eta polarizazio politiko horrek hain zuzen ere eragotzi du gauza asko egitea, eta badaude aurrera pausak eta atzera pausak. Maixabel garai hartan biktimen buruzagitzan zegoenean gogoan dut Katalunian parlamentuan egin zela ekitaldi bat presoi buruz, tratuen humanizazioa eta tratua. Alakorik ez da inoiz egin hemen Euskal Herrian, Nafarroan, Gasteizen, ez egin, ez daude baldintzak
alakoak egiteko. Ez legoke, gaur egun baldintzarik alako zerbait egiteko. Kataluniako parlamentoan dola 12 urte egin zen eta paradogikoa baldin bada ere, orduan baldintza hobeak zeuden presoi buruzko zabaidak egiteko. Ipar Irlandako presoak etorri ziren eta politikei buruz hitz egin genuen gaur egun ezin da egin alakorik, zergatik ez da egiten alakorik. Bai, polarizazio handia dago testuinguruan. Gauza batzei buruz ezin da hitz egin, alako izu morala dago, horren aurreko jarrera defentsiboa daude, eta gauzariek ez dira gertatzen denboraren poderioz, gauzariek gertatzen dira neurria jartzen baditugu martxan, eta batez ere ekintza babesten baldin baditugu, bai? Ez baditugu ekintza babesten, ideia onak zaborrontzira iristen direlako. Eta adibide bat emango dizuet, Ibarretxeren agintaldian zehar, ezakite zintu zen biltzaten hortik, baina gogoratzen dut ezabaidatu zela, eta giza eskubideen behatokiaren sorreraren inguruan eztabaidatzen zen. Eta, proposamen bat egiteko, Zaragoza zegoen, eta hainbat bildu ginen zuetako asko, egon zineten ere eztabaidaretan, hartan, eta proposamen bat egin zen, 17 kide zituen, oso proposamen konplexua zen, ez zuen funtzionatuko nire ikuspegitik behintzat, baina, hainbat pertsonen artean eztabaidatutako proposamen bat izan zen. Eta, nik Ibarretxeren aholkulariari galdetu nion ea Federico Mayor Zaragoza eta osarentzako gogoeta ere bada, Ea berak proposamen hori aurkeztu eta gero, behatokian egoteko asmote zuen, eta esan zuen, ez, bera proposamena egingo du, eta ikusiko dugu, ea gero zer egiten dugu zen, hori arazo bada, gauzen jarraipenean ere pentsatu behar dugulako. Zer gertatu zen, egin zela behatokiaren aurkezpena urrengo gunean, kazetaria berriro Pakok esaten zuena, ez? Federico Mayor Zaragozak ez du jarraituko Ibarretxeren behatokian. Amaitu da behatokia. Behatokia etzen inoiz abian jarri. Ideia hon bat zenuen, eta bazuen eraikitze prozesu bat, eta giza eskubideen urraketan aurrera pausak emateko baliagarri izan zen, baina etzen aurrera eraman. Zergatik, espazio hori itxi zelako, etzen inoiz eraman aurrera. Eta horri buruz ari naiz, ez da, urratsak kontuan hartu behar ditugula diodanean, bai? Polarizazio handia dagoenean gizartean askotan ideia hon bat duzu, baina ez baduzu jarraipenerako estrategia bat bazaborrontzian amaitzen du, ez da? Lehen esan dute ez, espero ezagun hau izatea egiten den azkeneko biltzarra, tira, baina gure apustua baldin bada bizikidetzaren berreraikuntzaren aldekoa lan horrek jarraitu beharko du. Berreraikuntza hori ez amaituko, legaren araberako tratu bat dagoelako, espetxeratuen eskubideak errespetatzen direlako, jarraipen bat egin behar da, jarraipen lana egin behar da, erantzunkizunak hartu behar ditugu gure gain, aitortza anitzago bat beharko dugu, eragile gehiago bildu beharko ditugu, eta hemen izan dugun arazoa izan da, eragile oso garrantzitsuak izan ditugula, beraien erantzukizuna puntu bateraino iritsi dela, eta puntu hori gaindituta inork ez duela jarraitu bultzatzen. Eta Guatemalan ere gertatu zen. Guatemalako bake akordioaren esparruan sektore zibilen batzarra egin zen. Eta berdan koordinatu egiten ziren, bertan zuen, Eliza, enpresaburuak, giza eskubideen erakundeak, sindikatuak, eta eztabaidatzen zituzen hainbat gai bake akordio horretara iristeko. Eta sinatu zenean desegin egin zuten batzarrura. Eta betetze maila egiaztatu behar duzunean, dagoeneko ez daukazu parte hartze tresna hori, eta hori paradogikoa da. Egoera zailenetarako badituzu parte hartze mekanismoak, eta zuk berez gauzak hobetu dituzunean galdu egiten duzu bultza egin dezakeen mekanismo hori. Hori arazoa da. Eta pentsatu behar dugu etorkizunean ere, ezin gara mugatu orain berehalako beharretara. ¿Tú crees que la sociedad está polarizada? Zuk uste duzu gizartea une honetan polarizatuta dagoela? Eta nik ikusten ditu medikuntza ikasleak, edo arkitektura ikasleak, edo auzokoak, edo nire lagunak, edo senideak, edo bizikletan ibiltzera doazenak. Nire iruditzen zait euskal gizarteak aurrera pauso handiak eman dituela. Polarizazioa esango nuke alderdi politikoetan dagoela, herritarrek aurrera pauso handiak egin dituzten. Niri iruditzen zait pantalla asko
aurreratu ditugula, inklusioari dagokionez, elkar ulertzari dagokionez, egia da ere, eta hau entzungo zenidaten, biktimei buruz hitz egiten dudanean, bai, biktimei buruz hitz egiten dugunean, badaude esparru desberdinak, badaude gizartean aintzatespena duten biktimak, baina erakundeetan ez dutenak, eta beste biktima batzu badute aintzatespena erakundeetan, baina ez dute soziala, ez da? Nola esan dut, ala ez da? Hori ere gertatzen ari da, beraz, biktimei galdetu beharko genieke ea zer falta duten, zer ez duten, abestia dioen bezala. Hain zuzen ere, ez duten horri erantzuna izateko, baina niri iruditzen zait gure herrietan, ez dagoela hainbesterainoko desadostasunik, ez horretarako izan zituzten hurbilben planak udaletan ere, ez da? Bazuten izen bat. Aztu dut orain, bizikidetza planak eta abar. Eta horiek ere oso baliagarriak izan dira, pertsonentzat. Duela 15 urte, gauzak ez zauden horrela, orain bai. Eta aldiz, alderdi politikoek badituzte estrategia batzuk, tira, ez denak albidetzen, ez da, ados jartzea, oinarrizko kontu batzuetan. Hori iruditzen zait, ez? Errua banatzen ari naiz, ez da, bai? Instituzionala, soziala, olatz. Orantxe txikita otagi fusilatu zituztela, eta instituzionala eta soziala ere hitz egiten ari garenean ere hori akaso mai gainean jarri beharko genuke, izan ere ikusi dugu, ez da? Orain ere berriz erabili dute hau, biktimak erruduntzat hartzeko, legitimatzeko violentzia, azken finean, transformar biktimas en culpables, que es lo que permite... Biktimak errudun bihurtzea, bai, 50 urte geroago ere, ikusezin bihurtzen dira eskubide batzuk, eta ez dira onartzen. 50 urte, beranduago. Bai, egia da, lo que dices apunta a una verdad fundamental. Bai, egia esaten duzuna funtsezkoa da, biktima guztiak ez dira berdin tratatzen. Ez diskurtso ofizialetan, ez politika publikotan, ez memoria kolektiboan. Zuk esan duzunez, estrategia hori askotan errepikatu da gatazka eta gatazka ondoko testuinguruetan deslegitimizatu egiten dira hainbat biktima, beren identitatea edo bere ideia, bere ingurune soziala ez datorrelako bat nagusi den narratiban. Nire iritziz, ez naiz aditua ere gai honetan, modu horretan errelatoa kontrolatu egiten da. Eta esaten da, nork merezi duen justizia, duintasuna eta reparazioa. Eta beraz, gaur egungo testuinguruaz hitz eginez, gero daude lehen mailako eta bigarren mailako biktimak, entzunak direnak eta isilaraziak direnak, erreparazioa jasotzen dutenak eta azalpenak besterik jasotzen ez dituzten. Hau da, errelato ofizialetan kabitzen direnak eta gero deserosoak egiak direnak duintasunez aitortuak izateko. Nik uste dut hemen hause gertatu dela sufrimenduaren eta oinezaren hierarkia bat ezarri da, ematen du pertsona batzuen oinezak gehiago balio duela, edo neurgarriagoa dela kasu batean edo bestean, oinezea ideologiaren arabera neurtuko balitz bezala, eta gertatutako lekuaren arabera, edo egile armatuaren arabera, eta niretzat hori ez da bat ere arduratsua, ez du ardura politiko eta historikorik. Eta gainera batzuetan diskusio abstraktuetan erori gara. Non interesak ematen du eztabaida ideologikoa irabaztea dela eta ez gizakiaren oinazea sendatzea. Nik uste dut asimetriak honela sakontzen direla biktimen artean denak ez ziren leku beretik atera. Eta denek ez zuten norako berbera. Eta denak ez dira errespetu berberarekin tratatuak izan. Beraz nire galdera da. Zer egiten dugu honen aurrean? Nik uste dut funtsezkoena dela biktima guztiak aitortzea, ñabardurari gabe, eufemismo edo baldintzik gabe. Ezein biktima ez da beste bat baino biktima gutxiago. Eta aitortu egin behar da
Ez da, hau txiki horien aitortu behar. Nik uste dut familia askok eta nire familia tartean dago. Badakigu, zer den igadura horrekin bizitzea, insistitu beharra behin eta berriz erakundeen aurrean. Insistitu ikertu dezaten gertatutakoa, justizia egin dadin, ez dadin egia manipulatu, eta ez diren gertakariek ezabatu, ez daitezen ezabatu. Gure senideak aitortzeko, zirenak bezala pertsonak, giza eskubideen urraketa larriak sufritu zituztenak. Lehen, esan duzu, badirela etako kasuak argitu gabe, beste batzuk ez dira ikertu, eta honek desberdintasun bat sortzen duela. Eta salatu egiten zaituztela, ekidistanteak zaretela esaten dizuete, leporatzen dizuete. Niri ez nau ikaratzen, baina Amerikan bai izango litzateke. Nik objektiboa eta inpartziala izan nahi dut ahal izan ez gero. Eta bai, molestatu egiten du auzi horrek, baina deskalifikazioen parte ere bada. Ez bai da askotan ulertu eta gaizkiaz jokatu da. Torturaren kasuan ikaslean nintzen, Amnistia Internazionalean ikasi nuen, gizadia 150 banatzen dela bitaldetan. Torturari dagokionez sinistu ezin dutenak edo sinistu nahi ez dutenak. Arazoa 150 horretan da sinistu nahi ez dutenak. Ze ulertu dezakegun, ezin sinetxi, ezin hori ulertu dezakegu. Nik pertsona horiek ulertu egin behar ditut. Eta hemendik kanpora hori nahiko ohikoa da. Eta beraz esan dezakete, baina norbanak hori terrorista izan zen, eta hau pasatu zitzaion, baina gainera merezia zuen, eta berdin zait, zutik edo belauniko zegoen hiltzenean. Injustuak dira nola nahi ere, gauza horiek. Hori da, San Benito bada, kenduko ez digutenak. Nik hemen topaketa honetan parte hartzeagatik, norbait etortzea eta pentsatzea ikusten, susmagarria da, estaltzen ari delako hauta bestea. Estaltzen ez, ari da ez dakin noren mesedetan lanean. Niri berdin zait jadanik bestalde, zaharra bihurtu bainitzen aspaldi, baina errealitate bada. Nik esan dezaket, injustua iruditu zitzaidala eta nire traumatologia irakaslea hiltzea, Ramiro Karasa irakaslea, Donostiako erietxeko traumatologia burua, zinestezina iruditu zitzaidan, uler gaitza. Gauza asko esan ditzake, tokatu zaizkidanak, Guardia Zibilak hildako jendea, kotxe azpian bomba bajarri dietena, eta, izan baita ere kondena luzeak ez zaizkila horrengatik, baina horrek ez dit eragozten beste adibide batzuk kontuetan hartzea. Batez ere azken urteetan ikusi ditudanak, pendiente daudenak. Eta orain, ematen du susmagarria izan aitekela. Nola esaten da? Pertsona muturreko bat bihurtu naizela. Joseba Azkarragak zutaz ugarte esaten duen bezala. Militarra, bera. Zuk ezagutu zenuen militar hori, esaten du, PNV-koak pasatzen ari zaretela, ez zaituztela ezagutzen duzuen jarreragatik idatziz esan du. Niri buruz ere gauza bera esango du, barkatu personalizatzea, baina hitz egin dugu zentzen espioi hori. Gasteizekoa zela, eta bar. Berdin zait. Berdin zait esatea. Ez naiz bat ere eskatzen. Meritu bat da gainera. Batzuetan. Azken urteetan esan dizkidaten gauzak, egunkari jakinen batek esan dizkidan gauzak. Hori dizut aipatuko izena. Baina esan dute, ez dakit noren topoa izan naizela, satorra, eta beste batzuek ni baino okerro pasatu dute nire ez da zer. Uskeria bada. Baina honetan lan egiteak badu prezioa. Bai, ni suhiltzaileen burua banu, beste eginkizun batzen gulitzake, edo baso ingenieria banitzere bai. Nik uste du mediku forentsa bazara, eta balin badakizu zigor jurisdikzioan sartu behar duzula,
giza eskubideen espazioan ere esku hartu behar da. Hori ez dute forentxe guztiek aitortzen edo ikusten. Ez bada erabat judizializatua, zigor kodea eskuan duzula, ematen du beste bati egokitzen zaiola. Ez, nik uste dut guri ere egokitzen zaigula. Bueno, prestakuntza mota hau duguna. Beraz, bueno, esan dut hasieran, ez dut beste alde batera begiratzen, inondik ere, baina interpelatua sentitzen nahi. Jendeak idatzi egiten deitu egiten di gauza sinestezinekin. Behar bada ezin ditut gauzaiek erabait egiaztatu. Baina jende hori inorkezu entzun. Eta batzorretan ibiltzen garenean, begiratu egin behar diegu pertsonei begietara, eta galdera bat egin, bi galdera egin, nortzara, bigarren galdera, zer gertatu zitzaizu? Horiek dira galdera. Eta zer gertatu zitzaizun horretan, kontakizun bat egon hori da, gertatu zenaren simplifikazio bat esaten da, ze pertsona hauek guztiak, pensatuz hau galdetuko dut eta bestea, hau da koherenteak izan behar dutela, hasiera eta buka. Eta nik noizbait esan dut, naiz eta agintari judizialak harritu, tratu txar eta torturan, eta baita ere gertatzen da emakumeen kontrako indarkeria, askoz gehiago da disimulatzen dena baino. Naiz eta ere poliziak esaten duen simulatzaile bat direla. Ez disimulatzen ari dira. Nola esplikatuko dizu emakume batek? Hau da, eta terrorista batek. Zein komunikazio egun pasatu ditu, erdi biluzik izan zutela, gaina berari buruz parra egiten zutela. Hau da, buruan hori gertatu zaio, ez golpeak hori ere bai. Hori gelditu zaio buruan. Hau da, ziurgabetasuna. Hau da, ziurgabetasunek igatzen dute gizakia. Irainak etzara inoiz ama izango zuzarauta bestea. Hori, batzuetan ez dizute me kontatzen, oso komplikatu baita arrotz bati rolori guztia esaten dute, ez nuen abokaturik izan, ez nuen medikurik izan, ez zidaten lo egiten uzten, jo egin duten, baina beste zati hori guztia disimulatu egiten da. Bueno, errealitate hori badakigu tatu egiten dela. Biktimen arloan oroar. Carlos, nora hartu kontuan, biktimei buruz ari gara, biktimen ikuspegi desberdina, sektore sozial eta memoria gurea bezalako testuinguru batean. Zure hitz batzuk hartu, zauriak sendatu egiten dira errespetuz. Errespeturik gabe ez dira sendatzen. Oinarria dago errekonozimenduan, giza eskubideen urraketetan, injustua izan zela, hori ez dela gertatu behar, eta ezin duela etorkizunan gertatu eta pertsona bakoitzak bere duintasuna duela eta aitortu egin behar zaiola. Nik uste dut hori behar unibertsal bat dela. Hau da, hizkuntzak baitu egiten ditu, guk esan ditugun gauzak eta horri itzuri egin behar zaio. Ies egin behar dugu horretatik ez dago neutraltasun etikorik giza eskubideen urraketen aurrean. Diretzat ez. Beraz, nik biktima desberdinak hartzen ditut, baina ez dago neutraltasunik. Hau da, impartzialtasun badako gauzak ebaluatzen denean, baina neutraltasunik ez. Nik uste dut modu zatikatuan egiten dela gainera. Eta niretzat modu irekiagoan eta konkluyenteagoan egin behar da. Eta aitortu egin behar du gizarteak ere gertatzen dena. Lehenkri biktimak elkarrezketa hasi genuenean, gu eta gu zen elkarrezketan, gu eta gu. Eta esaten zuten gauza bakoitza, egozten zaion politikak alde batetik eta bestetik esaten zuen, azkenean beretik esan zuten. Alde berean gaude. Guk jarri dugu sufrimendua, guk sufritu dugu. Guk sufritu dugu urraketa. Hori da empatia eta aitortza funtsezkoa, ez itxarotea. Nik sufritu duna nola aitortzen den politikoki oso garrantzitsua, nola beste batzuk sufritu dena aitortzen den garrantzitsua da, baina
elkarrenganako aitortza ere garrantzitsua da. Zuri pasa zaizuna injustua da, eta niri pasa zaidena injustua da. Hau da, elkartasunaren mugak handitzen da horretan, nik etu zertan politikoki ados egon beste pertsonarekin aitortzeko hori injustua izan dela eta onartezina. Nik pentsa dezaket A egin behar dela eta beste pertsonak pentsatuko du B. Beraz, baldintza politiko desberdinak ditugu. Baina oinarrizko nukleo hori funtsezkoa da, bizikidetza bultzatzeko. Eta hori da gure eginkizunaren parte, oraindik pendiente dugu. Talde txikitan egin da, prozesu txikietan, baina esango nuke elkarrenganako aitortza hori. Hau da ez da bakarrik nola aitortzen naute ni nire eskubidetan edo urraketetan, baizik eta ze elkarrizketa prozesu sortu behar den diferenten artean. Eta nola behizten dugu hori erabilera politikotik, hori oso errex erabili daiteke politikoki. Eraso gisa, Zapatero bake prozesu bat egiten saiatu zenean 2006an, okoraz banago, parlamentuan norbaitek esan zuen traidore bat zela. Beraz, gauza hau edanak izu moral gisa erabiltzen baditugu ikuski politikotik, mozu egiten da berrera ikitze bat. Ez bat dugu gizarte zibiletik babesten, ni ados nago. Gizarte zibilak Euskal Herrian asko zere heldutasun eta ulertze gaitasun handiagoa erakutsi du gizarte politikoak baino. Eta ikusten bat dugu zer ari den gertatzen politikaren erabilerakin Espainiako estatuan. Baina intzidentzia handiago izan behar dugu espazio politiko horietan ulermen handiago egon dadin. Gauza asko egin egite Blenkriren ondoren, errenterian, aitortu egin ziren hainbat biktima desberdin, baina hori orain erdi geldituta dago. Hau da, hori indartu gabe. Hau da, zergatik erabilera politiko bat egontzelako espazioa ixteko. Hau da, nola erabili ziren hainbat kasu, denok ezagutuko dituzuenak nik baino hobeto, nola itxi zen bide hori. Beraz, ikuspegi zabala izan behar da. Hau da, ez da esan behar denborare pasatzeak ekarriko du zerbait. Ez, horrek ez du ezer ekarriko. Hau da, estrategia bat izan behar dugu horren aurrean. Eta horrek eskatzen du ere aitortza egitea. Zer egingo dugu alde desberdinetatik gauzak beste leku batean jartzeko. Bakea ez dadin izan erregistro hutsa baizik eta lanean jarretuko dugun prozesu bat. Esperientziak erakusten du, gatazkak ez direla bukatzen ez egiaren batzorot egon delako edo bakeak horri bat egon delako. Hau da, gauza beretan, ibiliko gara etorkizunean ere, baina modu desberdinak ditugu haiek lantzeko. Eta baita ere, gauza zailei buruz hitz egiteko. Aitortza hitz egitea ez da erraza ze beste aldetik, baldin badago aitortza bat gertatu zaigunaz, nahi du egiazkoa izatea. Kolonbiako kasuaz ikasi genuen. Hau da, topaketa prozesuak egin genituen biktimen eta militarren artean eta farkeko militanteekin ze eskatzen zuten biktimek egiatasuna ez dila pose politiko bat izan. Bi aldetakoa, egiazkoa. Amorrua xurgatu egin behar da, ez da erraz, honi buruz hitz egitea, gauza asko mugitzen dituelako. Hau da, errespetua egon behar du, ez da din ikusi eraso gisa alde batetik eta bestetik. Baina amorrua xurgatzea prozesuaren parte da. Ez dugu beldur izan behar, ez da politikoki erabili behar, betiko logika egiteko. Hau da, elkarrezketa gutxiago egon dadin, testuinguru mesedegarri bat behar dugu. Zein da kontestu hori. Hau da, Dublin ingurua joan ginen, testuinguru mesedegarri bat izateko. Hau da, telebista eta egunkaria irakurtzen dibilordez, urrengo atentatuaren edo torturaren zai. Hau da, prozesu horrek laguntzen zigun jakiten zintzen, alderik mesedegarriena. Eta prozesu sozialak berdira aurrera egiteko ere bai. Eta horretarako prestalana behar da. Prozesuaren ikuspegi bat ezin da gautik egunera egin, baina egun batean posible izan dadin prestatu egin behar dugu. Eta uste dut prest gaudela. Euskal Herrian, hemen ez da bake prozesurik egon, formalki, ez dakigu indarkeria den gatazkarmatu baina ez zuna. Baina horrek ez du esan nahi, ez gaudenik egoera uninean. Ez bai daude bazterketa sozialain muturrekorik adibidez Ego Afrikan.
bizikidetza bultzatzeko. Errez eta okerrena da pentsatzea hau oso zaila dela eta ezin dela ezer egin dena politikoki erabiltzen delako. Bueno, kontatu dizuedan gauza batzuk oso herrialde komplikatuetatik datoz, baina erakusten dizkigute esperimentatu beharreko bideak, indartu beharko bideak. Azkeneko galderatxoa botako dizuet, olatz, bake eta justiziarako bidean oso garrantzitsua da, behin eta berriz azpimarratu dugu politika penitentziarioa. Ez da, eta horrekin batera, euskal gizarteak ze paper duen ere honetan. Pixka bat, labur biltzeko. Bueno, yo creo que la política penitenciaria Uste dut espetxe politikak islatu egiten duela, gobernuak hartzen duen ikuspegia iraganaren aurrean, sufrimenduren aurrean eta baketze aukeren aurrean. Logika zigortzaile edo mendekatzaile batetik egiten denean ez du laguntzen hola egiteak. Bihur daiteke edo blokeatu ditzake aurrerapen garrantzitsuak bizikidetzen aurrean. Baina ikuspegia giza eskubideena baldin bada erantzukizun individualena eta erreparazioarena. Izan daiteke tresna sendoa justizia restauratiboa egiteko. Eta uste dut hamarkada askotan espetxe politika, euskal politik presoi ezarritakoa, salbuespenean oinarritu zela eta zigor erantzi batean dispertsioa da adibide evidenteena. Etzien irizpide penitenziario logikoi erantzuten, bilatzen zuen presoak isolatzea eta zehargabe zigortzea senideak batetik bestera joatea behartuz eta milaka kilometro eginaraziz haiek ikusi ahal izateko eta hildako biktimak ekarriz 16 biktima. Eta espetxe kompetentziak lekualdatzea Euskadira, horrek bidea irekitzen du logika aldatzeko eta politika gizatiarragoa eta normalizatuagoa egiteko, zuzenbideari lotuagoa. Lehen esan dugun bezala, normaltasun percepzioa, itxurazkoa da gehiago. Erreala baino. Erabaki asko presio mediatikoak baldintzatzen du eta politikak baldintzatzen du. Hau da, ematen du legea aplikatzeak normaltasunez, susmagarria dela edo eskandaluzkoa. Eta bigarren galderari, dagokionez zein da gizartearen papera euskal gizartearen ani ados nago Pakok esan duenarekin. Euskal gizarteak paper funtsezkoa izan du bake prozesua. Bizikidetzan eta justizia bilaketan. Eta alderdi askotan esango nuke, gizarte zibila aurretik joan dela beste eragile instituzional batzuen aurrean eta medioen aurretik ere bai. Elkarrizketarako jarrera agertu du, bestearen minaren aitortza egin du eta memoria zabalago bat eraiki du. Anitzagoa edo kompleksuagoa bintzat. Eta beste zerbait esango dut. Eta tentuz esango dut. Baina uste osoz edo sinesmen osoz nire esperientzia pertsonaletik aldeak daude euskal gizartearen eta beste estatuko gizarteen artean Madrilen adibidez. Eta ez naiz erru individualez edo kolektiboez ari, ez dut inor sinalatu nahi. Baizik eta sentiberatasuna, ikuspegia, irekiera izan duelako, hainbat prozesu lantzeko. Nik uste dut hemen Euskadi asko zere prestago eta gogo handiagoa duguela optika desberdinak erabiltzeko. Ulertzeko gizarte plural batean ez dagoela egia bakar bat eta ez dagoela errelato kontakizun bakarra hori saldu nahi izan digute. Eta jarrera hori ez da sortzen improvisazio hutsetik. Baizik eta esperientzia eskarmentu luze mingarri batetik. Pertsona asko bultzatu dituena galdetzera. Nola bizi gaitezke gatazka honen ondoren? Nola bizi elkarrekin? Eta uste du fede honez egin dela, errespetuz, eta eguneroko ahalegin batean oinarrituz. Eta uste dut elementu funtsezko bat dagoela, ezin duguna alde batera utzi. Euskal Herrian ez da inor gelditu gatazkak ukitu ez duena, edo zeharkatu ez dena zuzenean, edo zehargabe. Zeharka, modu profesionalean, familian, komunitatean, alde batean edo bestean, denok bizi ditugu gatazka honen ondorioak. Eta evidentzia hori partekatua da. Horrek elkartu egiten gaitu. Nahiz eta anitza izan, kontzientzia soziala sortzen du. Eta ez da beti kanpotik ulertuko.
uste dut, bai, aldeak daudela prozesu hauek antzemateko moduan beste lurralde batzuetan. Eta uste dut hori dela, historia kontatu delako modu batean, errelatu batean, komunikabide batzuek eginkizun funtsezkoa izan dute horretan. Eta urte askoan, diskurtso hegemoniko batzuek simplifikatu egin dute realitatea oso komplexua. Indartu egin dituzte estigmak, blokeatu egin dute, inabardurak egiteko aukera edo desberdinak diren hautsak entzuteko modu hori, inabardura eta kolore desberdinetakoak, eta horrek zuzenean eragin du nola ulertzen den, nola gaizki ulertzen den bakea, justizia eta erreparazioa. Eta uste dut horregatik euskal gizartearen eginkizuna funtsezkoa dela, honetan ez bakarrik subjektu gisa, gatazka sufritu duen subjektu gisa, baizik eta baita ere espazio sozial gisa non esperientziak eskaini daitezke ikasitakoak, lezioak, eta bizikidetzea lantzeko modu desberdinak erabilgarriak izango direla gure mugetatik haratago. Eta hori ez zuzen ere, horrek ez du esan nahi dena konponduta dagoenik hemen, eta tentsio horik edo zauri irekirik ez dagoenik, hau prozesu luzea da, egon badaude. Baina badago oinarri sendo bat, zeinaren gainean, eraikitzen jarraitu daiteken, eta hori garrantzitsua da. Iruditzen bazaizue, pixko bat, como nos ha dicho Carlos, Carlosek esan duen bezala prozesu luzea dago, behar bada hirugarren biltzar bat, edo konferentzia beharrezkoa izango da, gitorra izan dira. Sigue trabajando por muy equidistante. Eta Pako, nez eta equidistante ditu erren, segi lanean. Guztion ahaleginak lagunduko digu giza eskubidetan elkarbizitza lortzen. Elkarbizitzaz, memoriaz, errespetuaz, eta etorkizun partekatuaz ari gara. Eta horrek guztiak ahalegin anitza eskatzen du. Non ideologia desberdinetako pertsonek lehentasuna emango diogun giza eskubideen defentsari. Eskubide guztiak pertsona guztientzat. Bakarka eta kolektiboki eragiten diguten egoera bidegabeak ezin dira gehiago luzatu. Euskal Herriak bide luze eta mingarria egin du. Hainbat hamarkadatako konfrontazio, indarkeria eta sufrimenduz markatua. Urte luzez, elkarbizitza apurtuta egonda. Gaur egun ordea, elkarbizitza normalizatua eraikitzen saiatzen ari gara. Pertsonen eskubideen errespetuan oinarritua, eta herritarren erabakien arabera egokitzen joango dena. Denon zeregina da gizarte berri bat eraikitzea. Justuagoa, libreagoa eta guztiz humanoa. Etorkizun komun hori, iraganaren eta orainaren begirada zintzo batetik baino ez da posible izango. Inor ezin da behartu, bizi izandakoa ahaztea. Biktimen minak errespetua eta aitortza merezi du, ambigutasunik gabe. Haien oinazea ezin da erlatibizatu. Ez da interes faltsuen gandik politikoki instrumentalizatu ere. Eta haien memoriak etika publiko partekatuaren funtsezko osagaia izan behar du. Aitortza hori gure herrian jasan ditugun indarkeria desberdinen biktimengana iritsi behar da. Oinarrizko giza eskubideak, urratu zituzten torturak, jazarpen bidegabeak edo legez kontrako ekintzak sufritu zituztenak barne. Izaeraz eta testuinguruz ezberdinak diren zauri horien guztian atzean arrazoi bera dago, giza duintasunaren urraketa. Biktima kategoria ezberdinak defendatzen dituztenen aurka gaude. Ez dago lehen edo bigarren mailako biktimarik. Errespetuak eta aitortzak berdinak izan behar dute guztientzat. Inork ez du zilegitasunik, biktima baten minaren intentsitatea, min horren eragilearen arabera neurtzeko. Hala ere horregatik, biktima guztien oroimena, sufritu zituzten indarkeriazko ekintzen oroitzapena, ezin da elkarbizitzarako oztopo bihurtu. Ezin da gorrotoan eta errebantxa asmoan oinarritu. Aitzitik, goroitzapen horrek gizarte kontzienteago, indartsuago
eta humanoago lortzeko oinarria izan behar du. Benetan demokratikoa eta heldua izan nahi duen gizarte batek ezin die bizkarra eman beren bizitza berregin nahian dabiltzan eta gaur egun preso erbesteratuta edo exiliatuta jarraitzen duten pertsonen eskubideei, salbuespenezko lege eta zigor eta espetxe neurriak aplikatzearen ondorioz. Horregatik exigitzen dugu, espetxe legedi arrunta aplikatzea. Pertsona horien eskubideak errespetatzen badira, gizartera itzultzeko eskubidea barne, hau da, birgizarteratzeko eta haien bizitzak normalizatzeko eskubidea, beti ere berriz ez errepikatzeko konpromisoa hartuta eta beraiek egindakoagatik sufritu zuten eta sufritzen duten pertsonekiko begirunezko jarrera zintzoa izanik, batzen gaituzten balioak indartsuagoak izango dira, justizia eta gizatasuna alegia. Gizarteratzeko espetxe sistema demokratikoaren oinarriak bi izan behar dira. Batetik, giza eskubideen errespetua, eta bestetik, ondoko ideia. Preso, deportatuta edo exiliatuta dauden pertsonek gizartean berriro integratzeko aukera izan behar dute. Zigorrean soilik ez da oinarritu behar. Ez dezagun antzi, espetxe legediak beste modu batzuk ahalbidetzen dituela zigorrak betetzeko, espetxean egin beharreko egonaldiaz gain. Espetxe politika orok legezkotasun, berdintasun eta giza duintasun printzipioak bete behar ditu. Zuzenbide estatua eta zigorraren birgizarteratze helburua urratzen duten salbuespenik gabe. Espetxe ez da sufrimendua luzatzeko tokia izan behar. Erreparaziorako eta askatasunean bizitzara erantzukizunez itzultzeko bideak irekitzeko espazioa baizik. Nelson Mandelak gogoratzen zuen bezala, justizia ez da zigorra bakarrik, baita erreparaziorako eta aldaketarako aukera ere. Eta desagertu zenetik ia 15 urte igaro ondoren, zigorra betetzen ari direnen gizarteratzearen alde apustu egitea, gizarte humanoago eta kohesionatuago baten alde egitea da. Elkarbizitzak ez du esan nahi ahaztu behar denik, ez da egiari uko egin behar zaionik ere. Ez da halaber memoria guztiak berdintzea edo erantzukizunak desagertzea. Beharrezkoa da gertatutakoa aitortzea, eta bakoitzak dagokion erantzukizuna bere gain hartzea. Alde horretatik, ukaezina da hainbat eragile, bai norbanakoak, bai instituzioak, bakoitza egoki deritzon erritmoan edo bere inguruaren arabera, norabide horretan aurrera doazela. Aitortza da aurrera egiteko, konfiantza areagotzeko eta empatia sortzeko bide bakarra. Elkarbizitza batez ere, elkarri erresuminik eta mendeku asmorik gabe begiratzen ikastea da. Memoriari eustea da, arma bihurtu gabe. Kontakizunen aniztasuna onartzea da, balio demokratikoei eta biktima guztien duintasunari uko egin gabe. Elkarbizitza horrela ulertzeak iritzien eta sentimenduen elkartruke handitzen lagunduko du, guztion mesedetan. Eta Euskal Herrian elkarbizitza ez da anzturaren emaitza izango. Aurrera egiteko borondate partekatuaren emaitza baizik. Harresiak zeuden tokian, zubiak eraikitzetik etorriko da. Korapioak zeuden tokian, korapio horiek askatzetik. Bestea aitortuz, norbera izateari utzi gabe. Eta zeregin horretan, denok dugu gure tokia. Eta gaur hemendik lan horretan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Gure gizartearen etorkizuna ezin baita izan indarkeriaren ausentzia soilik, baizik eta empatiaren, justiziaren eta elkartasunaren presentzia aktiboa. Solo el esfuerzo compartido de todas y todos nos va a ayudar a lograr una convivencia basada en los derechos humanos. Hablamos de convivencia, hablamos de memoria, hablamos de respeto, hablamos de futuro compartido y todo ello exige de un esfuerzo plural donde personas con ideologías diversas prioricemos la defensa de los derechos humanos, de todos los derechos para todas las personas. No se puede alargar más situaciones injustas que nos afectan no solamente en el plano individual, sino también en el ámbito colectivo. Euskal Herria ha recorrido un largo y doloroso camino marcado por décadas de confrontación, de violencia y de sufrimiento. Son muchos años de una convivencia quebrada. Hoy transitamos un tiempo en el que intentamos construir
una convivencia normalizada basada en el respeto a los derechos de las personas y que se irá adaptando de acuerdo con las decisiones de la ciudadanía. Estamos llamados todos y todas a construir una sociedad nueva, una sociedad más justa, más libre y profundamente humana. Y ese futuro común solo es posible desde una mirada honesta, no solo del pasado, sino también del presente. Nadie debe ser obligado a olvidar lo que ha vivido. El dolor de las víctimas merece respeto y reconocimiento sin ambigüedades. Su sufrimiento no puede ser relativizado ni instrumentalizado políticamente por intereses espurios y su memoria debe ser parte esencial de una ética pública compartida. Ese reconocimiento debe alcanzar a las víctimas de las diferentes violencias sufridas en nuestro país, incluyendo a quienes sufrieron torturas, persecuciones injustas o actuaciones ilegítimas que quebraron derechos humanos básicos. Todas estas heridas, distintas en naturaleza y contexto, comparten una misma razón: la vulneración de la dignidad humana. Nos rebelamos contra quienes defienden diferentes categorías de víctimas. No hay víctimas de primera o de segunda. El respeto y el reconocimiento deben ser iguales para todos y todas. Nadie está legitimado para medir la intensidad del dolor de una víctima en función de quién haya causado ese dolor. Sin embargo, por ello, el recuerdo de todas las víctimas, el recuerdo de los actos violentos que sufrieron, no puede convertirse desde el rencor y el ánimo de revancha en obstáculo para la convivencia, sino que debe de ser fundamento básico de una sociedad más consciente, más fuerte y más humana. Una sociedad que aspira a ser verdaderamente democrática y madura no puede dar la espalda a los derechos de aquellas personas que buscan rehacer sus vidas y que hoy continúan privadas de libertad, deportadas o exiliadas, debido a la aplicación de leyes y de prácticas penales y penitenciarias de carácter excepcional. Por ello, exigimos que se les aplique una legislación penitenciaria de carácter ordinario. El respeto a sus derechos incluye su derecho a la vuelta a la sociedad, su derecho a la resocialización, a normalizar sus vidas en base al compromiso de no reiteración y una posición sinceramente respetuosa con las personas que sufrieron y sufren por sus hechos es también una forma de fortalecer los valores que nos unen, la justicia y la humanidad. El sistema penitenciario democrático de reinserción social debe basarse en el respeto a los derechos humanos y en la idea de que las personas privadas de libertad, deportadas o exiliadas, deben de tener la oportunidad de reintegrarse en la sociedad en lugar de enfocarse únicamente en el castigo. No olvidemos que la legislación penitenciaria posibilita otras formas diferentes de cumplimiento de las penas al margen de la propia estancia en prisión. Toda política penitenciaria debe regirse por los principios de legalidad, de igualdad y dignidad humana, sin excepciones que vulneren el Estado de Derecho ni la finalidad resocializadora de la pena. La cárcel no debe ser un lugar donde se prolonga el sufrimiento, sino un espacio donde se abren caminos para la reparación y el regreso a la vida en libertad con responsabilidad. Como recordaba Nelson Mandela, la justicia no es solo castigo, sino también reparación y posibilidad de cambio. Apostar por la reintegración de quienes cumplen condena tras más de 15 años tras la desaparición efectiva de ETA es apostar por una sociedad más humana y más cohesionada. Convivir no significa olvidar ni exigir renuncias a la verdad. Tampoco equivale a igualar todas las memorias o diluir responsabilidades. Es necesario el reconocimiento de los hechos y la asunción de la responsabilidad que a cada cual compete. En este sentido, es innegable que distintos actores, tanto personales, individuales como institucionales, cada uno al ritmo que considera adecuado o en función de sus circunstancias, van avanzando en esta dirección. Solo desde el reconocimiento se podrá avanzar, aumentar la confianza y generar empatía.
Convivir es sobre todo aprender a mirarnos sin resentimientos ni ánimos de venganza. Es sostener la memoria sin convertirla en arma. Es aceptar la pluralidad de relatos sin renunciar a los valores democráticos y a la dignidad de todas las víctimas. Esta forma de entender la convivencia facilitará intercambios más intensos de opiniones y sentimientos en beneficio de todas y todos. La convivencia en Euskal Herria no será fruto del olvido, sino de la voluntad compartida de avanzar, de construir puentes donde hubo muros, de soltar donde hubo nudos, de reconocer al otro sin dejar de ser uno mismo. En esta tarea, todos y todas tenemos un lugar y hoy, desde aquí, desde este acto, os invitamos a participar en esta tarea porque el futuro de nuestra sociedad no puede ser solo la ausencia de violencia, sino la presencia activa de la empatía, la justicia y la solidaridad. Eskerrik asko, mila esker eta